Izegibik, 2017ko ekainean publikatu zuen egindako tratu txarren txostena. Txosten horretan, azaltzen dira, dato batzuk, eskalofriantes, por otro lado, bai? Tratu txarren inguruan da, ezin delako ziurtatu jazarpena edo ziberjazarpena dela. Eta datu horietan, irakurtzen da, genero aldagaia dagoela. Bai, oso garbi, ze galdetzen zaienean nork egiten dizu neska edo mutila, askoz gehiago egiten dute mutilek. Bai, eta hor, rolak, bai, hor daude, nolako neska edo nolako mutilak gizarteak izan nahi du. Bai? Eta gero, txostenaren bukaeran, berriro diot, ez ditut sartu hemen datuak, mesgenulako denbora izango hori guztia aztertzeko. Eta txosten horren bukaeran, beraiek deskribatzen dute nolako profila du jazartua dena. Eta da, DBH-ko lehenengo mailetako mutila. Jazartua dena baita ere, zergatik ez duelako betetzen mutil baten enrola, profila. Osea, hor dago, bai.